Egunon, uztailak 3, igandea, kooperatiben nazioarteko eguna. Gaurko egunez, duela 60 urte, 1962ko uztailaren 3an, Aljeriak independentzia aldarrikatu zuen Frantziako estatutik. Egun horretan amaitu zen 8 urte lehenago hasitako gerra, iturrien arabera 300.000 eta 1,5 milioi hildako eragin zituena. 2 egun lehenago egineko erreferendumean baietza 89,7%koa izan zen. Hala, Europarren exodoa hasi zen. Urte hasieran zeuden 1 milioi inguru kolonietatik 124.000 bakarrik geratu ziren. Bestalde, independentziaren biktimatzat jotzen dira jarkiak. Frantziarren alde borroka egin eta abandonatuta utzi zituzten 100.000 aljeriarrak.